Alberto Martínezek esan adulako helburuetako bat dela, lehen arretan, deitu orduko itzordua izatea, ez egotea itxaro zerrendarik, eta hori jarri nahi dugu fokua beste ikuspegi batetik helduta, eta inorri erantzukizunik kendu gabe, honi azpimarratu egingo diogu, baina alde batetik, portzentaje txiki batean, herritarrok daukagun arduraren inguruan. Zifra bati begiratu diogulako Oiane Malkorra, eta egunean 200 herritarrek huts egiten dute euren Osakidetzako hitzorduari. Bai, eta galdutako konsulta horiek ardura eta kezkara eragiten dute. Alemanian esate baterako une honetan pilpilan dago eztabaida, aseguru medikuen arloko sendagi elkarte handienak zera proposatu du 40 euroko isuna ezartzea, konsultara justifikaziorik gabe kale egiten duten pazienteaiei. Momentuz proposamena da hori, baina zenbait tokitan neurriak hartzen hasiak dira, eta hala Frantziak esate baterako urtarriletik aurrera 5 euroko isuna ezarriko die huts egiten duten pazientei. Nafarroan ere ongi aztertu dute gaia, zigor ekonomikorik ez, baina ondorioa badu dagoeneko horrek, alagia itxaron zerrendatik kanpo geratu eta bidea berriro hasi behar izatea. Maria Jesus Arzuaga elkarrizketatuko dugu, Euskadiko Medikuen Sindikatuko kidea da, medikua baita ere. Maria Jesus, egunon? Egunon? Egunon, Maria Jesus, orain bai. Bueno, nazioartetik adibide desberdinak jaso ditugu, nik lehenik eta hemen galdetu egin nahi nizun, zugere konsultetako egoera ezin hobeto ezagutzen duzulako, benetan hau arazo bat ote den ala ez. Hitzordua izan eta hitzordu horretara joaten ez diren herritarren kopurua. Bai. Arazo handixera. Lehenengo gauzia esan, pazienteek hartzen momentotik txandie, ja bere txanda horren arduradune da. Eta orduan, neurrisek hartu behar ditu, lehenengoen berdu, behitu txanda hori ondo banda daun, oez, eta luzeako baldima, nun baiten apuntau, kastio dana telefonun, o bestela, da ditu baldima kalendaixo baten, baina kontu zeuki, kontu neki hoeto zanda txanda hori. Txanda hoxe galtzen baldin maiz, beste paziente batek gelditzea, probabilidaderekin lehenu joteko, bai ambulategita eta bai ospitaleta. Osakidetzak baitek batzutan komunikatzeu txandia izen aurretiken. Bialtzeu, OSMS bat, hori pentsa behar dugu, edadutu batek, zaila etxezako hori, baina bai bialtzeitu ogutunek, o deitu ikio telefonotiken. Orduen, responsableik izen behar dugu. Hor, adibide desberdinak jaso ditugu, Maria Jesus, Alemaniaren kasuan, 40 euroko multa bat jartzen dutela, Frantzian 5 eurokoa, horren urrutira joan gabe, Nafarroan ere, txanda galtzearen aukera hori mai gainean jarri zuten, zuk esate baterako horrelako isun edo toke baten alde egingo zenuke beharrizko ikusten duzu? Ez, go sindikatu aldetiken ez gaude alde hortatiken. Lehenengo gauzia zuk esatezuna, Frantzin da, hor daude bi sistema desberdin mota, ordaintzeko, ez? Bada Euskadi, Espainia maile, eta gero Irlanda, Britania handia, eta Ieparraldeko herri hoxek, ez? Hoxek sistemi da guren antzekua. Eta gero diferenti da Frantzi, Alemani eta Belgika. Hoxe normalin etxebe behaxik ordain du, eta gero, estaduek, buelta etxixo dirue. Baina, hemen urrin daukeu Nafarrokoe. Da, etxebe hoxo, 5 euroko, eta gaina zerrendatiken kanpoa. Hori pixke da, pazientin gaixotasunekin jokatzien. Kanpo ezin dezu eta paziente bat. Zen neurri, pentsauen borkoiz, baina gu ez gea alde hortaku. Oin bai, ez dakik galdera badokezu, ni badozket dato batzuk, abostun sortzixen, egunkari baten, azaldu zin, zemat txanda galtzezin, ez? Eta eguneko 20 da. Hori asko da.
Eta txanda hauetatik galtzi izenak, batzu betiko galtzi. Jo, lastima, adi entzuten ari ginelako. Moztu dintzaigu, Maria Jesus, nik uste berak gu entzuten gaituela. Abuztuaren 8ko datuak ematen ari zen, 100%, amaritzordutatik bi. Ai, bueltatu da. Maria Jesus, eten egin zaigu une batez konexioa, abuztuaren 8ko datuak ematen ari zinen, 100%, izugarri iruditzen zait, gainera batez ere, udan behar hori azpimarratu dugun garaian izandako hutsegiteak izan direlako. Bai. Eta, badozket, Bizkaixen eman zin urtarietik apirilea, 132.000 txanda. Hortiken, 152.000 pertsona etzan azaldu. Osa, gutxi gara bera, 119. Gipuzkoan eman ziren 64.000 txanda. 13.000 etzan agertu. 20,7. Eta Araban, 8.000-etiken 6.000 etzin azaldu. Osa da, 101. Hau asko da. Bai, Maria Jesus, lehen arretako datuak dire edo oro harremandako itzordu guztiak? Zifretan apur bat ez galtzearen? Ez, dana da, hospitaleko eta... Espezialistak eta dena. Bai. Eta hori asko da. Eguneko datu handixeriz. Baina datu hauek, Maria Jesus, urteak aurrera eginala bere horretan mantentzen ari dira, gutxi gora bera 20% hori beti dago, edo ikusten da herritarren aldetik ardura hori, eta benetan da berriro esango dut, lehen arretan neurriak hartu behar direla, osasun sailetik onartu dutelako. Baina herritarren aldetik ardura falta hori gehiago ikusten dela, portzentaje hori azten ari da, gero eta kontsultak gehiagote gara huts egiten dugu itzordu izan arren? Ni bai ez uste, bai. Alde batetik, klaro, pentsa berdeu, igual ambulategitan gutxi izetela, porque txandi izetea, 48 ordu, kaso batzutan, aste betea. Hospitaleko txanda batzut, segun ze aprobadizen, hilebeteko txanda die, ez? Orduan hospitaletan, geixo, inzidentzia altuo da, Eta, karo, hor alde handixe dago. Gu primaria aldetik eni, primarian etxelana, gabaz, eta, karo, ikustea gentie, goizin espaldi maixua ematen txandie, zeiteu, urgentzita jun, gure gana, obestela hospitaleta. Da orduan, klaro, txanda iseken blokeo itxeiz, eta sistemire blokeo itxea. Ez dakit, gauze asko dara batea. Maria Jesus Artzuaga, ala ere, aipatu ditugun muturreko neurri horien kontra, hori ere izan beharko da kontu bat, Alberto Martínez sailburuari eskatu beharko zaiona, ez da? Kanpainak eta egin ditzateke egiteko datu horiek publiko izan daitezen, ikusteko, eta jendeak jakin dezan zenbat utxune gelditzen dire libre. Eskerrik asko besarkada bat. Bueno, berdin, agur. Agur.